fededun senideok. Jesus jaunak biltzen gaitu igandero bezala, kristau ikasleok. Hemen dugu hitzordua berarekin. Eta gure elkarrizketa evangelioko ikasleekin batera, Jesusi eskari hau zuzenduz hasi dugu. Handitu sinesmena gugan. Eskari honen arrazoia argituz hasi behar dugu. Lehentxeago evangelioan Jesusek zera eskatu edo agindu digu. Kalte egin digunari beti barkatzeko. Eta hildo bereko beste zenbait gauza esan berri samarrak dizkigu aurreko igandeetan. Lurrean sua jartzera etorri naiz. Aita amak ni baino maiteago dituena ezin daiteke nire ikasle izan, eta abar. Beraz, bere ikasleoi jartzen dizkigun eskakizun handi horiek beldurturik zuzendu diogu Jesusi eskari hau. Handitu sinesmena gugan. Printzipioz, eskari honek ez dirudi txarra, ona baizik. Izan ere, Jesusen ikasle zintzoak izan nahian, gure sinesmenaren eskasiaz konturatzea eta berari handitzeko eskatzea ez alda oso gauza ona. Jesusek ordea gure eskari horri okerren bat ikusten dio. Eta gure bihotzondora begiratuz zerbait berria erakutsi nahi digu sinesmenaren gainean. Zerbait importantea. Jesusek erantzun digu. Sinesmena bazenute, mostaza hazia bezain txikia izanik ere, pikondo honi atera hortik eta landatu itsasoan esango zeniokete, eta obeditu egingo lizueke. Zer esan nahi digu Jesusek? Guk haunditzeko eskatu diogun fedeari, berak ez dio ikusten haunditu beharrik. Alderantziz baizik. Jesusek beste hau erakutsi nahi digu. Jainkoak ematen digun sinesmenak ez duela berez handitzeko premiarik. Zergatik hori? Sinesmen horrek mostaza hazia bezain txikia izanik ere, jainkoaren indar sortzailea duelako bere baitan, eta ezinezko iruditzen zaiguna posible egiten digulako. Baina fede txiki haundi horrek. Ez guk haundituta nahi genduken geure erako fedeak. Jesusek bihotza eta adimena argitu nahi dizkigu eman zaigun sinesmenaren mirariaz geroz gehiago konturatuz bizi gaitezen. Izan ere, mostaza hazi hain txikitik berez halako landarea sortzen den antzera, jainkoak damaigun sinesmen txikitik ere, guk uste ez bezalako biziera berria sortzen baizaigu. Baina ohartu gabe bizi gara askotan. Horregatik, Jesusek beste eskari bat entzun nahi digu. Ez handitu sinesmena gugan, baizik. Argi gaitzazu eta jabetuarazi sinesmenak bere txikian ere gure alde duen bizi indar garaileaz eta pozgarriaz.
Eta eskari hau bai atsegin zaio Jesusi. Eta guk eskatu baino oparoago ere emango digu bueltan gure sinesmena berraurkitzeko grazia zoragarria. Sinesmen txiki handi honekin, Jesusen ikasle izatearen eskakizun handiek ez gaituzte beldurtuko. Jesusen gurutzea eta geurea bakoitzarena hartu eta bere atzetik joatea, ez zaigu ezin betezko lege gogor eta latza gertatuko, oso bestela baizik. Bizitzaren berezko zailtasunean ere, Jesusen uztarria eraman erraza eta bere zama arina gertatuko zaizkigu, berak agintzen digu bezala. Sinesmen honetara aldatu nahi gaitu Jesusek pixkanaka. Sinesmen honekin ez bada, kristauok ez dugu ezer onik kristau bezala. Geure fedeak mereziko luke. Horrelakoa ez baldin bada. Ez aldegu askotan sentitzen tentazio hau, alferrikakoa ezote den geure sinesmena. Ze onura ekartze ote digun. Tentazio honi aurre egiteko fede berri hori, Jesusek eman nahi digun fede hori berraurkitu behar dugu. Fede horren arabera egin dugu Elizak jarri digun hasierako otoitza. Guk merezi eta uste baino neurri handiagoan betetzen dituzu gure eskariak. Isurre ezazu gure bihotzetara zure errukia, askatu gure bihotza beldur guztitik, eta eman eskatzera ere ausartzen ez garena, edo eskatzen ez dakiguna ere. Fede hau da benetako gordailua eta altxorra. Fede honen fruituak evangelioan Jesusek agertu dizkigu. Morroi horren ejempluarekin. Alegia, fede honek eraginik bizigeranean, egiten dugun onak ez gaitu arrotzen, edo inoren gainetik jartzen. Edo fede honen eraginez egiten duguna ez dugu egiten zerua irabazteko. Ez. Jainkoak beste erabateko biziera berri bat eman digu. Berri dezagun biziera hori Eukaristia honetan, ze Jesus jauna gure artean baita. Bera mintzatu zaigu eta berak gomidatzen gaitu bere mahaira.